eta konturatzeako bukatzen zaigu, jaialdia azkeneko taldea bakarrik falta zaigu, Zuaiztiko 6A taldea da, eta Dani Martin, nire lehenkusu txiki bat uste dela, Dani Martin, Zero izeneko abesti bat badauka, eta hoxe bertsoneatu dute, eta esan dizuet balen, 6garreneko ikasle guztiak obsesionatuak zeudela, datorren urtean zer, DBH-en zer, eta hau ere horri buruzkoa da, Manteo.